Kristina Calvo naiz, pediatriako eta ospital infantileko arduraduna, eta gu aukeratu genuen nola euskararoko plana nahi genuen aztertu non geuden eta nora nahi genuen joan. Zergatik, pediatria da bai Osakidetzaren barruan lehentasuna daka euskararako, baina bai gure erabiltzaileak euskaraz hitz egiten dutelako, bai umiak eta bai bere familia, bere gurasoak, bere senideak. Eta horregatik nahi genuen gure proiektu barruan sartzeko eta lehentasuna hori ere bai emateko. Komentatu nun bezala, pediatrian arloan, gu ospital infantil gaude eta gure erabiltzaileak dira bai umeak, bai bere senideak. Eta badakigu, umeak gaur egun askok bakarrik euskeraz dakitela, eta bere senideak ere euskera aukeratu dute lehen hizkuntza bezala. Horregatik, azkenean oso garrantzitsua da guretzat, oso komunikabide ona lortzea, orduan horregatik euskeraz indartu egin behar dugu. Bai haien artean, bai gure erabiltzailearen artean, bai gure lankideen artean. Gure lankideak askoz ere, Gipuzkoan mailan bere lehen hizkuntza ere euskera da. Orduan, momentu hartan aztertu genuen eta ikusi genuen da bide on bat sartzeko, hobetzeko eta indartzeko euskera gure ospitalean. Proiektu aurreratzeko lehenengo gauza egin genuna pasaden urteko urrian, 2021 urriak joan ginen euskararen arloari, eta beraiekin komentatu genuen nola aurreratu eta nola hobetu. Eta haiekin, lehenengo gauzakin genuna, haiek zuten pizka jakitea zer ezaguna geneukan lankidean artean, hemen ospitalean, gure aurren ospitalean barruan zer ezaguna geneukan. Eta konturatu ginen oso altua zela, eguneko 70 zen ezaguna, zekaten euskerako mailan nahiko altua, bigarren perfila zekatenak zen. Eta, handi jakinda, ingenun ikerketa bat, bai gure lankideen artean, bai gure erabiltzaileen artean, senideekin. Orduan, galdetu genion zer ikuspuntu nola ikusten zuten euskera bere komunikabidea bezala. Orduan, konturatu ginen, gure lankideen artean ikuspuntu hori ikusten zuten oso bajua zela, erabilea bai lankideen artean, bai erabiltzaileekin oso bajua zela, pentsatzen zuten, baina aldiz erabiltzaileak, senideak usten zuten nahiko zabala zegoen euskeraz aurren ospitalen barruan. Orduan, emaitza horiekin, ingenun saio bat lankide guztiekin aztertzeko nola geunden momentu hartan, 2021an, eta zer helburuak nahi genuen jarri aurren ospitalen barruan hobetzeko, azkenean. Eta haiekin ingenun saia nola errealitate desberdina dakat departamentu desberdinakin, orduan ingenun saia beraiekin adosteko helburu batzuk hurrengo urtean jasotzeko eta hobetzeko eta aurre egiteko euskararekin. Nola pizkanaka egin dugu gauzak eta ikusi dute nola inkesta zer emaitza zekaten eta beraiekin adostu dugu helburuak nahiko ondo hartu dute denak, ez dakitenak oso ondo nahi dutelako erabili euskeraz, bai badakitelako umeekin komunikabide hori lortzeko eta lasaitzeko behar dute euskaraz hitz egiteko, ikusten dute ere bai senideak nahiago dute eta asko zer osoa daude, zer gutxi baldin bada, zer euskaraz erabiltzea, eta beste aldetik, gero lankideak bere lehen hizkuntza euskara dela, oso pozik daude ere bai, bere hizkuntza jasotzen dutelako, bai e-mailak, bai manualak, bai edozer dokumentua, lanekoa. Orduan, pizkanaka egiten nahi dugu eta adosten nahi dugu, ez dugu iten bapatean zer aldaketa ondila beraiek gabe, oso ondo hartzen nahi dute.
Ze lortu gustatuko litzaiguke, azkenean nahi dugu, bai, erabiltzailei gure kasutan nola dia umeak eta senideak, aukera edukitzeko bere lehen hezkuntzetan komunikazioa lortzeko, arazorik gabe, hori alde batetik, eta beste aldetik da, ere bai lankidea bezala eta barruan lan hizkuntza bezala, ere bai euskera presentzia berdina edukitzea castellanoz dakan bezala, edo zer lankidea nahi badu euskaraz erabiltzea aukera edukitzeko hori egiteko, eta naturalidad bezala bi hizkuntzak erabiltzea, bai aurren ospitalean, bai lankideen artean, bai umeekin eta senideekin artean.